Gero baliabideak ditugu ez dituzue denak ikusi oain goizean zehar, baina ikusi ezue, gela bat, jangela bezala dena, erabiltzen dugu motrizidea ariketak egiteko baitere. Dugu beste gela bat, plastikako, bati bat temperak eta horrelako gauzak, plastikako aktibideak eta egiteko erabiltzen duguna. Horrek ez duzen geletan ez denek egiten aktibideak egiteko, baina espezifikoki hortarako. Beste gela bat dugu filminak eta horrelakoekin lan egiteko. Filminak, itzalak eta proiezio gela bat izan ezagun. Eta, lehen bagenuen musika gela bat ere espezifikoki musikarako, baina orain hau handitu zaigunez eta espazioa behar genduenez, gela arrunta bihurtu daura eta musikako aktibidea guztiak egiten ditugu gelan barruan edo baita ere pasilloan ikusi izan duzuen bezala. Daukagu jardina baita ere noski. Konturatu gara kanta guztiak eta euskaraz egiten dituzuela, Andarinak ere euskaraz hitz egiten dula, beti euskaraz egiten da zentru honetan edo batekin edo bestekin? Bai ez, zentru euskalduna da, hori garbi esan behar da eta